galtzea. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Azgaldu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malkoa esker, horren itxasoa gara, horren itxasoa gara. Urtea gainera, lagun batzuk etxera ekartzea lortu dugu batetik, baina ezin izan dugu beste batzuk gure albotik eramatea ekidin. Un año que, como se ha visto en él, hemos conseguido traer a casa a algunos y algunas de nuestros allegados, pero por desgracia no hemos podido evitar que se lleven a otros. Kartzelak giza eskubideak etengabeki urratzen dituen gizarte honen lotsa dira. Are gehiago, izaera politikoa duten pertsonentzat. Gaixo larriak barruan mantentzea, kondena zentzugabeak, isolamendua, dispertsioa. La lista de la vulneración de los derechos en las cárceles es larga, muy larga. Prueba de ello son las situaciones de Egoy Alberdi, Oroitz Sagalegui y Arkaitz Rodríguez, sin olvidar la situación de los encarcelados en Sevilla 2. Guzti honengatik eta baita gatazka politikoaren konponbidearen alde lan egin behar dela irmoki sinesten dugulako, bidea ez da erraza, eta ez dugu egun batetik bestera egitea lortuko. Borondatea eta ilusioa ez zaigu falta. Bide laguna nitzez metatzeko fasea hasi gara, pauso txikiak emanez, txikiak eta sendoak. Todos y todas tenemos cabida en este camino. Hemos apostado por empezar a acumular desde la diversidad y avanzando con humildad pero con determinación. Nuestra primera cita la tenemos en Bilbo, el próximo 11 de enero, llevando nuestra filosofía como bandera, aglutinando desde el respeto gota a gota. Tanta dinamikari jarraituz, urtarrilak 5ean ekimen erraldoia burutuko dugu. Anoetako estadioan, tanta norberaren konpromezuarekin olatu erraldoia osatzeko asmoa dugu. Bai, tanta lortuko dugu itxaso geldiezina osatzea. Amaitzeko, gure besarkadik goxoena ama galdu duen Ekaitz Ezkerrari, eta bere senitartekoei. Bestetik, ohartxoak pasa digute ere, lehengo ostiraleko enkarteladan, Milagros egiatarra gaizki aurkitzen zen enkarteladan, ospitalera eraman behar izan zuten eta tamalez hil eginda. Ohartxo bat, bihar 11:00 zita bat daukagu egiako epaitegi aurrean, urtero Gabonetan burutzen dugun martutenerako martxa abiatzeko. Beraz, gonbidatzen zaituztegu bertan parte hartzea. Eta gero ja amaitzeko, gaurko egunari pixkat amaitzeko, nahiko genuke guztiok elkartuko bagina eta irudikatuko bagenu jantaz txantxa itxasoa, orduan guztien artean argazkia ateratzeko asmoarekin. Eskerrik asko guztiei etortzeagatik eta animo, lortuko dugu. Urtarrilak 11 Bilbon gaude.